Ara ingune da ziginen WhatsAppetik eta kartelak ipinten eta dana ba kanterea, ba ze kantera ta non dau ta egia da 2003tik hasi zirela honegaz eta bueno, ba informazio gabe oso eskasa izan dela alderdi guztietatik. Arrobi zahar zarrau dagoen lekuan berria egin nahi dute, baina di, hau baino 10 bider handiagoa. Aurre ikuspena da 20 urtetan egotea guztiatuten lurre eta izango ziren 34 hektarea guztire. Horre suposatuten dau, egunean, 100 kamioi pisu handikoa gehiago ibiliko zirela emetik. Asko da hori. Bai, larri, asko, asko. Eta guk uste gu inkompatiblea direla. Hemen kantera batitea, bestalde batetik Gorbeieko parke naturalak turismoa bultzatutea, Saldrapoko ezegunea horrondo ondoan dekogu, korredorea ekologikoa Urkiola eta Gorbeia parke naturalan artekoa justo bertati pasetan da, dau aberastasun handie, landaren ingurutik, bebai animalien ingurutik, anfibio erapio bat bizi hemen, beste iruko baiteko guz, agero ondoan ganadu pilo bat bebai dau, piloa ganaderu. Hau de undabe errekatzoa eta hau de urre dangarri daroana. Hau da direktamente Zadorrako, bueno, Biharleko pantanora eta eroandik Bilbora doa gure. Eta gure bekutzatu ingo da. Azkenean auretekiei autorizazioa izurteko ona ba, kanteratik sortute, kanterak ekarriko dauzen ba... Uraken baimena deki, ez da? Bai, badek ez baimen guztietek, ez ja. Bai. Alegazio epea zabalik dago hilaren 20 arte eta orduan udalak edo beto esan da alkatetzak jarduera baimena ematen badute, orduan bai aurrera joango da arrobi hau. Ez dugu uste zenik holango eredu herrien abea dauenik. Eta gero bestalde batetik be, ba, esatea eskaerea bajatu indala bai honina materialana eta inguruen deko guzen beste kantera batzuk ez dauzela uneko unean bezauren aktibidadean. Eta orduan ez dugu ikusten hau ba, eske pentsan dugu dela astokeribet, kristo langoa gaur egunerako. Zean uritik, edo guk esaten dugun moduan, zean itik, Maialen Egileor Euskal Herria zuzenean.